Gaurkoan Nerea Mari Ezkurrena dugu hemen, Ostaitzeko kidea eta Abertiz Natur Parkeko erabilpen publikoaren kudeatzailea. Ongi etorri Nerea, zer moduz? Eskerrik asko, ongi, urduri. Bueno, eta lanpetuta, ez? Bai, lanpetuta. Azkenean urtean egiten dugun jardunaldi garrantzitsu bat da, eta jendea etortzeko programalik eta atraktiboena, erakargarriena izaten saiatzen gara, orduan horrek lan handiak hartzen du bai. Hori, igandean egongo delako ate irekien jardunaldia Abertizen. Hori da, bai. Igande hontan, irailak 17an, goizeko 10 irekiko dugu eguna, eta, pixka bat, helburua edo, egun horretan bilatzen duguna da, parkearen atariak irekitzea, bertara hurbiltzen diren pertsona guztiak parkean disfrutatu ahal izateko, ekintza berezi batzuekin, eta bide nabar ere urte osoan dugun eskaintza ezagutzeko parada izan dezaten. Ze ekintzak egongo dira? Denetarik, izanen dira bisita gidatuak, izanen dira hitzalderen batzuk, feria edo erakusketa bat izanen da, landareena, artisauena, denetarik pixka bat, bai. Eta berrikuntzak ere, ez? Bai, aurten interesgarria iruditu zitzaigun, egunari begira ez bakarrik, baizik eta aldez aurretik ere giroa pixko bat berotzeko eta jendearen erakargarritasuna pixko bat handitzeko argazki lehiaketa bat antolatzea. Eta irailaren 10ean, aste honetan bukatu zen ja argazkiak aurkezteko epea, eta igandean izanen da sari banaketa. Eta gero bestetik ere, hitzaldi bat antolatu dugu, eta hori ere nahiko berezia izanen da, bai. Eta nori zuzendutak guztiak, ekintza guztiak? Bai, denetarik bada helduentzako, bai bisita gidatuak, feria bera, hitzaldia, baina gero aurrei begira ere, interesgarria iruditzen zaigu, urte osoan zehar ere bisitari asko aurrak izaten ditugu, eskoletatik eta familiekin heldu direnak, orduan hoientzako ere jolas batzuk eta zirko tailer bat antolatu dugu. Parte hartze handia dago normalean? Bai, normalean bai, bestelako bisitariak, esan nahi dut, Nafarroa edo inguruko lurraldetakoak etortzen direnak, egun hortan ere, Bailaran eta inguruan baldin badaude etortzen zaizkigu, eta egun hortan zonaldeko jendeak ere etorrera badu. Eguraldiak markatzen du batzutan zenbat bisitari izaten ditugun, baina aitzakia ederra izaten da Abertizera hurbiltzeko, egun pasa. Garrantzitsua hori eguraldia, bai. Bai, asko balintzatzen du eta gure zonalde hortan, asko. Baina horrela dago hain polita, ez? Bai, bisitari asko heldu direnean hori aipatzen dute, ez? Zepen eguraldia baino berdea izateko eta hola da, ez? Bai. Antolaketaren aldetik nolakoa da guzti hau antolatzea? Begira, aurreneko urtean, helburua pixka bat izan zen, esan dudan bezala, parkea bera zabaltzea, ez? Eskualde guztiari erakustea prestutasun bat, ez? Gauzak eta proiektuak eta ekimenak aurrera eramateko, ez? Eta bilera batzuk egin ziren, zonaldeko elkarte, eskolak, antolakunde, denetarik, ez? Gonbidapen bat egin zen, eta hortik sortu zen ideia horrelako egun bat antolatzearena. Egia da, gero hurrengo urtetan parkeak izan duela zama edo ardura nagusia hori antolatzen, baina beti ere gonbidapena egiten da, zonaldeko edozeinek, parte hartu nahi baldin bat, horren adibidez da, Baztango margolariak urtero etortzen direla margo saio bat egitera, egun horretan Bertizera lorategira, ez? Orduan, helburua hortik abiatu zen pixka bat, ez? Nahi edo behar horretatik. Eta nolakoa da egunerokotasuna parkean? Olako toki batek ez du monotoniarik nolabait esateko, ez? Bisitari perfila asko aldatzen da, bai? Kurtsoan zehar, ikasturtean zehar, eskolak ditugu gehien bat, jubilatuak ere izaten dira gure kopuru edo portzentai handi bat, eta gero asteburu, zubiak, udan, oporraldiak, familia eta bikoteak izaten dira perfil nagusia, orduan horrek egiten du egunerokotasunean ere, ez zarela inoiz ere aspertzen, ez? Eta orain igandean egongo den jardunaldian, adibidez, dohainiko ekintzak dira, ez? Bai. Eta hori zabaltzeko, adibidez, sare sozialen presentzia eta guzti hori ere garrantzitsua izango dela pentsatzen dut.
Bai, leku guztiak eta azken urte edo garai honetako tendentzia da, ez? Eta egia da, bai Facebookean, bai parkeko web orrian, ez? Hor publizitatu behar duzula, hor jakinaren gainean izan behar duzula jendia, holako zerbaiten prestaketan ari zarela, ez? Eta hortik joan da gehien bat, ez? Gero departamentutik bertatik ere, bere propaganda propioa ere egiten da. Eta saiatu izan gara, ez, alik eta leku eta pertsona gehiengana iristea, harrera ona izateko, ez, olako egun batek. Dena den ikusten den bezala, horrelako parke bat ematen dugu gauza askotarako hori margolarientzat, ikastetentzat, eta bar, ez? Bai, afizio ezberdinak dituen persona orok badu bertizen zerbait egiteko, ez? Kirola baldin bada, oinez, lasterka egitea, bizikletan ibiltzea, zaldiz ibiltzea ere, aurrentzako jolastokia bada, badira aktibidadeak, bisitak ere moldatuak ditugu, interes edo adin ezberdinetarako, badago, bai, anitza da ematen den eskaintza, bai, edo saiatzen gara behintzat. Bueno, espero dugu jende asko gerturatzea, ez, igande honetan? Eta hori, birgogoratzeko, ze ordutik hasten da eta ze ordura arte? Bale, aipatuko dizut, programa hola zehazki, 10:00 irekitzen dugu, saioa, eguna, berez, laurden gutxitan bisita gidatua izanen da, basotik barna, hori, Miramen Navarral Naturalek egiten du, eta horrek bai baduela salneurria, 5 euro pertsona bakoitzeko, hori da kobratuko den eskaintza. Gero 11:00 gure eskutik, lorategi historiko artistikotik bisita gidatua eginen dugu, eta ordu hortan ere margo saioa ikusgai egonen da lorategian. 12:00 aipatutako berrikuntza hori dugu, hitzaldia, Jose Joaquin Ronkal arkitektoak emanen diguna, urtetan bertizen lanean aritu dena, oso jakin min handia duena parkea, historia, lorategiko estiloa eta horren inguruan, eta hitzaldi bat proposatu du eta eginen du, bertiz mitoa eta realitatea, interesgarria izanen dela pentsatzen dugu, seguru gaude. 11:00 12:00 jolasak jarriko ditugu, egurrez egindakoak, abilezia eta olako gozak lantzeko, aurrei begira, baina edozeinek ere parte har dezake, noski. Aia atxaldez, 5:00 berriz ere bisita gidatua, lorategitik barna izanen dugu, 6:00 izanen da argazki lehiaketaren sari banaketa, eta 6:04 Donostebeko abesbatzak eskainiko duen kantu emanaldia. Hau ere zoragarria errepikatu izan dugu, hau, eta egia esan parajea, zoragarria da, holako toki bat egiteko, holako ekimen bat egiteko, eta abesbatzak prestatzen duen kantu emanaldia ere oso polita. Eta gero egun osoan zehar, eta hau izango litzateke ekimen pisutsuena behar bada, bigarren saioa izanen dugu landare azokan, eta zonaldeko, eskualdeko artisauak eta gaztagile, goxogile eta olakoak ere beraien feria antolatuko digute. Eta argazki lehiaketari begira ere esan beharra dugu, erakusketa prestatu dugula, aurkeztu diren argazki guztien artean 24 izan dira selekzionatu ditugunak, eta horien artean sariduna ateratzeko epaimahaiak izendatuko du saridun lehendabizikoa eta bigarren saria, baina gero bozka herritarra edo izanen dugu ere. Orduan, ostegunetik aurrera, bihartik aurrera, aukera izanen da bozka emateko, eta igande eguerdira arte, gero sariduna ere horre ateratzeko. Eta bozka webgunearen bidez? Ez, manualagoa egin dugu, eta kindola esan, oso etxekoa egin dugu, eta parkera lorategira sartzen den pertsona guztiak aukera izanen du, txarteltxo bat izanez, bozka ematekoa. Programa anitza orduan igandekoa. Bai, saiatu gara, saiatzen gara, hori lehenago esan duana, ez? Alik eta berriena izaten, erakargarriena egiten, ez? Jendea animatzeko eta guztiaren gainetik, hau da, eguraldiaren gainetik ere, etor daitezela, ez? Plan bikaina, eguna pasatzeko. Eskerrik asko Nerea. Bale, eskerrik asko zuei. Eta horrengora arte. Bale, nahi duzuen arte. Aio.